Elgoibarko Morkaiko mendiak gurutzerik gabe argitu du astearte honetan, astelehen gauean eraitsi baitute. 1936ko irailaren 27an bertan hildako Carlos Borboiko Abi Siziliak eta Orleans printzearen eta erreketen omenez eraikitako ikurra izanik, Euskal Herrian gelditzen zen sinbolo frankistetako bat zen. Hori dela eta Elgoibar 1936 talde memorialistak ekintza txalotu du eta sinbolo erlijioso baten aurkako eraso bat ez dela ere baieztatu du frankismoaren ikurren aurkako ekintza bat baizik. Elgoibarko EAJak aldiz, historia kolektiboaren parte den elementu bat ezabatu izana gaitzetsi du. Oraingoz ez dituzte egileak identifikatu eta ez du inork aldarrikatu ekintza hau. Martxoak 3 eta Sanferminak 78 gogoan plataformek estatuaren ardura aintzatesteko eskatuko diote Espainiako gobernuari bi gertakari hauei dagokienez. Gasteiz, Donostia, Iruña, Astigarraga eta Basaurin mozioak aurkeztuko dituzte eta bertan Espainiako estatua poliziaren errepresioaren erantzule izan dadin exigituko dute trantsizioko aferetan. Horien artean ageri dira, 1976ko martxoaren 3an Gasteizen eta 1978ko uztailaren 8an Iruñeko Sanferminetan izandako kargak eta eraildakoak. Spotify plataformatik irteteko erabakia jakinarazi dute astearte honetan musikariak Palestinarekin ekimenaren parte diren musika taldeek 650 artista guztira. Iruñan eginiko agerraldian azaldutakoaren arabera, sionismoaren kontra eta palestinara erresistentziaren alde azaltzeko hartu dute musika plataformari boikot kolektiboa egiteko autua. Izan ere, Daniel Ek Spotifyko buruzagi eta sortzaileetako batek dron militarrak eratzen dituen Israelgo armagintza enpresa batean 700 milioi euro inbertitu izanak bultzatu ditu erabaki hartzera. Zerrenda honen parte dira Fermin Muguruza, Nasker, Borla, Jon Maia edo esan ezin besteak beste. Gabon guztioi eta ongi etorri azaroaren 18ko albistegira. Gure eskuk ekimen bat aurkeztu du gaur neurri handi batean lan urte honetako bere jarduna ardaztuko duena, herritu izenekoa. Donostiako Miramar Jauregian eman dute ekimenaren berri eta bertan izan da Udane Arbeo berri mailea. Larunbateko Euskal Selekzioaren eta Palestinaren arteko partidaren ostean gure eskuk adierazi du argi gelditu dela Euskal Herria nazio bat eta komunitate bat dela. Testuinguru honetan herritu dinamika abiatu du, ekintza norbanakoek egingo dute eta 3 tresna jarri dituzte mahai gainean. Euskal Herriko armarria duen pina, pegatina bat eta txartel bat. Txartel honek Euskal Nortasunarekin norbanakoak bat egiten duela adierazten du eta guzti honen helburua da Euskal komunitatea trinkotzea. Gure eskuk herritu dinamika aurkeztu du Donostiako Miramar Jauregian Euskal komunitatea sendotzeko helburuarekin. Euskal Herriko 3 esparru administratiboetatik abiatuta, burujabetzaren bidean aurrera egiteko ekintza da herritu. Nork bere buru Euskal Herritar moduan agertzeko. Atxekimendua emateko, komunitate horretan parte hartzeko eta komunitateako kide sarela harrotasunez esateko. Ekimenaren helburua da norbanako bakoitzak harrotasunez Euskal komunitate honen parte dela adieraztea. Batez ere, herri libre bat izan nahi dugulako eta horretarako askatasun horretan bizi behar garelako. Ez bai dago herri libre bat, ez baditugu herritar libreak komunitate horretan. Ekintza hori norbanakoek egingo dute eta Euskal herritartasuna adierazteko 3 tresna dituzte, txartel, pegatin eta pin bat. Txartel horren bidezaren jabeak adieraziko du Euskal komunitateko kide dela eta horren zutabeekin bat egiten duela. Alegia Euskal Herriak bere etorkizuna libre eta demokratikoki erabakitzeko eskubidea duela eta herritar guztien eskubideak bermatu behar direla. Non herritu zaitezkeen? Durangoko azokan hasiko gara zabaltzen. Dena dela herri bakoitzan herritzeko tokiak jarriko dituzte eta herritarrek haietan izango dute lehen aipatutako euskarriak edota tresnak eskuratzeko aukera. Horrekin batera herritze digitala ere egin ahalko da herritu.eus webgunean. Ekimenari babesa eman diote besteak beste Aritz Alberdi udalbiltzako lehendakariak, Aize Otañoaek Akorrikako ordezkariak, Xabier Euskitze telebista aurkezleak, Amaiur Regurrola gazte independentistak eta Maili Joaniko Orena Euskalgintzako kontseiluko kideak.
Askabide klinikaren atarian kontzentraturiko 21 antiabortisten aurkako bigarren epaiketa eguna ospartu da astearte honetan Gasteizen. Gaurkoan, ertxapen delitua egotzitako akusatuek deklaratu dute eta bertan izan da Maite de Felipe. Astearte honetan 21 antiabortisten kontrako epaiketaren bigarren saioa izan da hemen Gasteizko epaitegian. Adierazi dutenez, akusatuek ez dute galderei erantzun nahi izan. Askabide klinikaren aurrean protesta egin zuten antiabortisten aurkako bigarren epaiketa eguna izan da astearte honetan. Saioan 21 akusatuek deklaratu behar zuten, baina euren abokatuek egindako galderei bakarrik erantzutea erabaki dute. Beraiek soilik beraien abokatuen galderei erantzun die, gure abokatuari, gure akusazioko abokatuari ez diote erantzun, ez diote utzi ez da galderarik ere egiten, eta fiskaltzan galderei pare bat akusatuk erantzun diete beste guztiek ere ez da. Iturriko hartarazi duenez, espero zuten agertatu da astearte honetako saioan. Akusatuek adierazi dute bakarrik otoitz egiten zutela, ez zutela inor molestatzen, isilean egiten zutela eta bizitzaren alde egiten zutela. Era berean akusatuek ziurtatu dute klinikan gertatzen denaren aurrean haien bete beharra otoitz egitea dela. Guk ez dugu ezbaian jartzen edo eztabaidatzen errezo altuago edo bajuago. Guk esaten duguna da, klinikan aurrean egotea intimidatzen gaitula. Koakzionatuak sentitzen gara gu eta etortzen dira gure paziente asko korrela adierazten digutelako. Azken saioa ostegunean izango da eta bertan abokatu bakoitzak bere ondorioak aurkeztu beharko dituela azaldu du Iturrik. Euskalgintzako eragileek, Kontseiluak eta Euskal Federazioak bultzaturik, Bernat Etxepareren Lingue Baskonun primitie Euskal Herrian gelditu dadila aldarrikatu dute astren honetan Baionan. Euskalgintzako eragileek Bernat Etxepareren liburua Euskal Herritarren esku gera dadila eskatu dute. Izan ere, euskarazko lehen liburua izan zen, baina egun, haren ale bakarra Parisko Liburutegi Nazionalean dago. Eragileek Baionara eraman dute liburutegiaren baimenarekin, 2 hilabetetarako. Eta Baionako Euskal Museoan alea Euskal Herrian gera dadila aldarrikatu dute. Euskalgintzaren Kontseiluak eta Euskal Konfederazioak azaldu dutenez, Frantziako estatuaren euskararen aldeko politika eta baliabideak oso urrun daude euskarari etorkizuna bermatzeko indarrean jarri behar diren politika publiko eta baliabideetatik. Era berean, euskararen larrialdi linguistikoa salatu dute. Ipar Euskal Herriko 3 lurraldeetako inkesta soziolinguistikoaren datuei erreferentzia eginez. Ohartarazi dute euskaldunen proportzioa bera doala eta apaltzeko arriskuare badela. Gauzak horrela euskararen aldeko eredu berri bat aldarrikatu dute. Agerraldian, abenduaren 27an Bilbon egingo den euskarari pizkunde berri bat emateko ekitaldian parte hartzeko deia egin dute. Etxeparek 1545an argitaratu zuen liburua eta latinez izkiriatutako tituluak euskarazko lehen hasikinak adierazten du. Liburua euskal nortasunaren ikurretako bat da, izan ere argitaratu aurretik euskara ahozko mintzaira baino ez zen, idatzizko testu gutxi baino ez zituena. Lan ikuskaritzak zehapen oso larria jarri dio Gasteizko udalari lorezainen greba eskubidea urratu izan egotzita. Sindikatuek salatu dute olarizu egunaren bezperan grebalarien lana ordezkatu zutela. Lan ikuskaritzak zehapen oso larria ezarri dio Gasteizko udalari bertako lorezainen grebarako eskubidea urratzeagatik. Legearen arabera zehapena 7.500 bat eta 2025.018 euro bitartekoa izan daiteke. ESK eta LAB sindikatuek eman dute horren berri aurreko astean egindako prentsaurrekoan. Salatu dutenez, udalak ez zuen grebarako oinarrizko eskubidea bete. Izan ere, olarizu egunaren bezperan traktore bat belarra zapaltzen ibili zen, udaltzainek lagunduta. Grebalariek euren lanpostuak ordezten ari zirela salatu zuten eta horren bestez ikuskatzaile batek traktorearen jarduera geldiarazteko agindu zuen. ESK eta LABek Beatriz Artolazabali berdintasun, justizia eta gizarte politiketako sailburuari eta alkate ordeari egindako akats larria onartzeko eta barkamena eskatzeko exigitu diote, langile zein herritar guztiei egindako kalteagatik. Hori gertatuko ez balitz, sindikatueko hartarazi dute beste behin ere bere gaitasun eza agerian geratuko dela, eta beraz bere kargua utzi beharko lukela. Bestalde jakinarazi dute udalak azpikontratatutako Enbizer enpresak duela aste
batzuk grebalari bat inolako justifikaziorik gabe kaleratu zuela. Bi sindikatuek langilea berriz onartzea eskatu dute, bestela berriro ere mobilizazioi ekingo dietela nabarmendu dute. Pasaberri den larun batean ospatu dute Bilboko Euskararen Etxean jokoteknia, euskara eta bideojokoak protagonista dituen ekimena. Gaur azaroak 15, Bilboko Euskararen Etxera gerturatu gara. Izan ere, hemen ari da ospatzen jokotekniaren 8. edizioa euskara eta bideojokoak uztartzen dituen ekimena. Gamerauntxia eta Azkue Fundazioaren elkarlanari esker sorturiko egitasmoa da. Ikusten genduen ez alagoten bideojokuez euskeraz gozatzeko txokorik, bideojokusaliek elkartzekoa, garatzaileek, sortzaileek, eta esan egoten beste lekurik bez, Euskal Herriko bideojokuen industrizeri buruz berbaitzeko. Hor nortik eratu zen jokoteknia, produktorreri txoko bat emoteko helburu egaz ez, danak biltzeko helburu horregaz. Eta ja 8. urtez, hori zebera ongara lantzen ez, bideojokuen arloko industriako adituek, saliek, apurrotenetarik bildu dugu. Ikusteko bai Euskal Herri zen zelako industri potentin jartxu dekogun bideojokuen arloan, eta baitxe inguruko jentiek konturatzeko, eskanpoko jenti konturatzeko, denak existitzen dela, euskaraz gabizela bideojokuen arloan, eta hori dena bateratzeko eta biltzeko. Euskal Herrira begira sortu dute beste behin ere antolatzaileek ekimen honen egitaragua. Urterik urte ikusten gabiz, gerozta eduki sortzaile, garatzaile, edozein arlotako aditu gehiago dauzela Euskal Herri zen bideojokuen munduri begire beti. Eta urtean jogune da, barriro Euskal Herriko beste arlo horretariko aditu ekarri ez. Eteko guz bideojoko garatzaileek, indie estudio edo estudio independente txikizek sortziz arduratu dizen garatzaileek, itxulpen gintza arloan lanien ibili dizen, Nintendolako enpresa handizetan, lanien ibili dizen sortzaileek edo itzultzaileek, rol jokuek bekarri dugu, apurruet bideojokuetatik beti bideojokuez batera joan dizelako, eta horren inguruen rol bideojokuek ez ditzen dire, horren inguruko aditu eko gaurkoan. Gainera, aurten bigarreneko argitaratu dute aurreko dizetako hitzaldiak biltzen dituen liburua. Oraingo honetan 2021, 2022 eta 2023 urtei dagozkienak hain zuzen. Nire ustez oso polita da batez ere horregatik, hemen egiten den hitzaldiak ez daukatelako ikuspegi bakarra, ez? Bideojokoak eta euskera ikuspegi askotatik jorratzen direlako, ez? Lehen esan dakoa, dela diseinua, garapena, marketina, itzulpena asko jorratzen da, eta iruditzen zentzu horretan, bideojokoetan interesa ez daukanak ere zehozera aurki dezakela. Eta egiten duguna da, hemen zabaltzen dugu, gero Bizkaiko liburutegi guztietan zabaltzen dugu, eta gero gamerantziak eta guk Azkue Fundazioak PDF formatuan jartzen dugu webguneetan eskuragarri. Euskara izan du ardatz hasieratik jokotekniak. Euskal hizkuntzaren presentzia hobetzen joan da bideojokoen arloan azken garaietan, baina oraindik bide luzea dago egiteke. Gamerantzak adibidez egiten duen lanetako bat da euskarazko bideojokuen zerrendi eratziena. Gaur egun 202 bideojoku dekoguz euskeraz, batzuk ofizialki, beste batzuk ez ofizialki, komunitatiek edo saliek itxuli dabez. Baina, egize da, 202 bideojoku asko dizela moten dugu, baina beretan oso gitzi dire. Ja betero bideojoku gehiago kaleratzen dire industria honetan. Orduen hor, lehen pausoak emoten hasi garela esan leken, eta urte luzez ibili garen honetan ez. Zentzu honetan, bideojokoen mundua euskalduntzearen bidean, helburu eta hildoak argi dituzte ezarrita gamerauntxian. Bai inguruni eraldatxe, bideojoko esale euskaldunek, bideojokuten euskaldun euskera zeitzia, azken finen, hori asko aldatzen da, bideojokuek orokorren erdaraz dauz, eta azkenien beste hizkuntza batzutera jotzen dugu, bideojokuri buruz berraitxerakoan. Baina aldi berien, bideojokuk eurek testuek euskera egoten aiogu, horretan lan eitzen gabiz, hobetzen doala esan geinke, baina barriro lan sakona da hobetzeko arlo honetan. Erronkak erronka, industriak Euskal Herrian etorkizun oparoa izan dezakenaren isla izan da jokotekniaren orain arteko ibilbidea antolatzaileen esanetan. Jokoteknia azten joan dela, etengabe, gero ez da jente gehiago erakatzen ibil gara, gero ez da aditu potenti dauzela ikusi dugu, ez? Egitzan lehenengo urtitu ibil garela ikusten jente oso interesgarri arlo honetan,
baina urtero jende bat topetan gabiz, askotan ezin dugu dana gonbidatu, eta hori benetan posteko gara uste dugu, ikusten gabizela Euskal Herrisen eta Euskaldunen artean, bideojokuen industrizen arlo piloa heldu dabezan sortzaileek, garatzaileek, bestelako langileek dauzela, eta hori azken finean horrek bermatzen dugu jokotekniak aurrera itxia, eta hori aurreko urteetan be ikusi dugun maile ikaragarriz esena, orduen guk beti posik eta egiz izan olako gehiago antolatzeko asmoagaz. Elena Gorroño izan da Hamaikako platoan Kootopaketak jardunaldietako bozeramailea. Hona hemen gure lankide Maria Blankori kontaturikoaren zati bat. Ostegun honetan, gazteen kooperatibisten topaketaren lehenengo edizioa ospatuko da Bilbon Doken, eta gaur Hamaikara etorri da Elena Gorroño eta Zebaez kooperatibako kidea eta Europako gazte kooperatibisten sareko zuzendariordea. Kaixo Elena, zer moduz? Apa, Maria, arratsaldean eskerrik asko. Bueno, konta iguzu mesedez, nola sortu zen kooperatiben topaketa hau eta ganera lehenengo edizioa izan da, nola sortu zenuen? Egiz esan, ekimen hau urtetan da, Konfekom, dela Euskadiko Kooperatiben Konfederazioak eta Euskadiko Kooperatiben Kontseiluak, dela gaur egun Euskadin deko guzen ordezkaritza dizenak kooperatibentzat, ikusi ebielako gaur egungo belaunaldizek ez tekela lotura handirik kooperatibekaz. Gatoz lurralde batetik non kooperatibismoak indarra asko eduki dauen hainbat belaunaldi eta gero, baina ikusten gabiz azken aldizen ez dekogula hori, ezta? Eta batez be dekogulako eredu bat mundu mailan ikesi eta erreplikatzen dana, baina gero etxien igual ez dekogula horren presente, ezta? Naiz eta gure inguruen hainbat kooperatiba dekogu zen. Orduan, esanten moduen organismo bi honek, Konfekopek eta Kooperatiben Kontseiluek, erabaki bien gazteriantzat bebai espazio batzuk sortu bihar diela, non eurek berbaen aldaben, euren iritzize emon, eta, kasu honetan guk guztiok zehozer elkarrega sortu, ezta? Eta danontzako izango dan etorkizun kooperatibo hori eraikitzen lagundu. Eta lehen edizioa antolatzerakoan, Elena, zeintzuk izan dira lehen erronka nagusiak edo izan dituzuen erronkarik? Nik esango neke erronka nagusi zenak izeten da bizela kooperatiben parte ez diren gaztiek erakartzie. Egiz da ikusi dugula kooperatiba handizetan, bai badaula gerrin hori, gaztiek erakartzeko eta gaztieri jakintasun edo jakin min hori sustatzeko, baina egiz esan kooperatibismotik kanpo dauzen gaztiek ez direla errezak erakartzeko. Naiz eta gure iritziz kooperatibismoa dan, edo eredu kooperatiboa dan, gaur egungo erronkei hobien aurre egiten dutzen eredue. Orduan, hor gauz, horreri aurre egiten eta gaztiek kooperatibismoa deskubritzeko bide horretan lanien. Topaketa hau Doken izango da eta hainbat ekitaldi antolatu izan dituzue, adibidez main inguruak eta horrela. Nola aurkeztuko zenituzke honek topaketak eta? Gure formato edo erabaki dugun formato hau da batez be donazten deuz batez be ikaskuntza alde batetik eta parte hartzea. Uste dugu oso garrantzitsua dela gazteriantzat egoti espazio batzuk non alde batetik ikasi aldozun, sarritan esate dozko ez da, gaztiek egin deizela berba, baina zeren inguruen, ez da? Orduen lehenengo oinarri partekatu batzuk lantzie, alkarregaz ikesi eta ulertu zer dan kooperatibismoa eta zeintzuk diren oinarri horrek, eta gero sortzeko tarte batzuk. Orduen, tartekatu dugu ikaskuntza, etorriko dira adituek diren hainbat pertsona, danak gaztiek, hor bai indugula azpimarraketa oso sakon bat, ez da? Entzutie, gaztien historioak gaztientzat. Nola bizi deu gazte batek kooperatiba baten lan egiten dagoena bere bizi modu, ez da, bere egunerokotasuna, hortik. Eta gero esan duten moduen, bebai taldeka eta kooperatiba asko eta gazte asko naztetan eta testu inguru desberdinetatik datozen gaztiek nazteta, alkarregaz etorkizun deitzen dugu zen desiragarri edo plausible horrek sortu alizetie. Kooperatibismoa berez, orain dela urte asko sortutako kontzeptu bat da eta modelo bat da ere bai, baina gaur egun batez ere publiko barrizentzat
Zuk uste duzu kooperatiba eredu berriak ari direla sortzen? Bai, guztiz. Ni ikusten nabil batez be, alde batetik, saiatzen gauzela gaztiek kooperatibismoaren narratiba berreraikitzen, uste dutela hori dela funtseskoa jente gehiago batzeko, ez da orduen kooperatiben inguruen zelan egiten dugun berba, zelan bideratzen garen bebai beste kooperatiba batzutara, hori alde batetik. Eta gero bestetik, bai bagatoz Euskadi mailan historiko, industrial eta lan kooperatiboetatik, egize da kontsumo kooperatiba asko dauela, baina bagatoz kontestu oso industrial batetatik, mundu mailan horregaitik ezagutzen jaku bebai, eta nik usteo bebai bagaizela beste sortzeko eta zerbitzu eta produktuak eskaintzeko beste eredu batzuk bebai ekarten, gure belaunaldire igual lotu hau dausenak. Orduan, bagabiz nik bebai uste belaunaldi moduen gure lekuek aldarrikatzen eta gugaz bat egiten daben konponbide edo negozio eredu horrek bebai sortzen kooperatibatzen bebai. Oso ondo. Eta adibidez kooperatibismoarekin hasi berri dauden gaztei ze aholku emango zenieke? Nik argi ikusten dut, batez be heldu barri bazara eredu honetara, dala ulertzie eredu kooperatiboa ez dela bakarrik lan egiteko modu bat, edo kontsumitzeko modu bat, edo etxe bizitza topetako modu bat, ez da? Niretzako da eredu transversal bat, ez da? Kooperatibista izatean niretzat ez da bakarrik kooperatiba baten bazkide izetie, baizik eta zure bizi modue erabatera, era duin, erantzule eta iraunkor baten kudeatzi, ez da? Orduen nik hori esango neke, eredu ezagutu barri dek esan pertsonari, hau ez dela bakarrik zure lana, ez dakitera batera edo bestera moldatu edo bideratu behar dauen tresna bat, baizik eta zure bizi modue bebai alde batetik arindu, zuri deritzozun horren arabera, ez da? Azkenien emotetu zen bizitza baldintzak duinagoak direlako, baizik eta bebai zure ingururako generetan duzun inpaktu edo eragin hori positibo hau izan leikelako. Orduan, niretzat hori da, mesuen niretzat da ulertu hau ez bakarrik lan egiteko modu bat emoduen, baizik eta bizitzeko modu bat emoduen, bizi modu kooperatiboa. Lehene, hasieran aipatu izan duzu kooperatiboen kontseilua eta Konfekop, euren arteko elkarlanaren ondorioz, apur bat jaio dela topaketa hau. Beste proiektu batzuk dituzte maiganean kooperatibismoa bultzatzeko? Bai, horre, izetez ekitaldi izen zierbe bai aurkeztuko dire batzuk, lehen esan zuten moduen, ez da? Bai laguntzak, akompainamentu eta bestelakoak, baina nik uste bai dala garrantzitsue kontestu moduen jakiteko, alde batetik degula Konfekop, dala kooperatiben konfederazioa, egiten dagoena, hor dekogu estatu mailan dauz hainbat, Konfekop da kasu honetan euskadikoa, da egiten dago akompainamendue kooperatibei, konfederazio moduen, eta gero kooperatiben kontseilua dala munduen bakarrekoa edo berezizedan organismo bat, bermatzen dauena eredu kooperatiboaren bizirautea. Orduen, zentzu horretan, egiten dabe komplementazio nire ustez bastante ona, batak bermatzen dauelako gaur egungo funtzionamendu eta bestiek nortasun hori mantentzi. Orduen, hildo horretan eta elkarlan horretan hainbat proposamen eta hainbat ideia urtetan dire. Zuk esan duzu moduen kopaketa da beste bat, eta gero dauz Azikop eta beste moduko programa batzuk bebai elkarlan horretatik urtetan direnak. Eta beste antolakundeekin kolaboraziorik baldituzue? Hor, gure izen dugu ekitaldiko parte hartzaile edo hornitzaile danak edo alizen dugu nenien danak kooperatibak izetie. Hor, adibidez dok espazioa kooperatiba baten esku dau, antolakuntza eta zeba esen partetik kooperatiba batek egiten deu, konfederazioak, Konfekopek eta kontseiluak bebai kooperatibaen bizirautea bermatzen dabe, make it visual eukiko dugu bebai material grafiko guztirek eitzen. Orduen, badeko guzain bat kooperatiba gure inguruen, egongo direnak horrelako zerbitzua sustatzen, guretzako bebai mezu hori garrantzitsu edalako, ez da? Hornitzaile moduen ez dugula beti tope bier, ez dakit,
el que te suena edo urbilen dekozuna, baizik eta kooperatiba ereduen bebai badeko guzela oso profesionalak eta oso onak diren beste hornitzaile eta kolaboratzaile batzuk. Hori da. Eta, azkenek hau lehenengo edizioa izango da, uste duzue, momentuz ikusten zabize, apur bat nortzuke apuntatu diren eta horrela, zenbat, zelako egun aurre ikusten duzue, egun horretan? Egiz esan, eukidogun harrera espero genduana baino bi eizen da, batez be aipatu batzut lehen ez da, kooperatiba handizetatik egon darrera itzela, kooperatiba handize konturatzen dabiz zein garrantzitsua edan hau, orduen, horre ia 40 kooperatiba ezberdin eukiko dugu parte hartzen, egun gazte bueltan eukiko dugu bai, egun gazte espero duguz, eta orduen nik ustot espero dela ekitaldi bat, non elkarlana eta etorkizuna begiratze hori, begirada fresko, gazte eta optimista bategaz gertatzie, ni gogo handiz edekot, ni oso pozik nau, eta oso gogotxu ikusteko eguenien zelako konponbideak urtetan diren, batez be, azpimarratu nahi dugun mesue bai dela, ez gatozela imaginario utopikoak sortzen, ez da, baizik eta, gu etorkizun horretako protagonistak izango garela, nahi dugun einien. Orduen, nik uste eta horrik usten dela ekitaldi oso polit bat, gonbidatu oso berezizek goguz, aditu oso berezizek, eta esan dute moduen lehen, gaztietatik gaztietara, orduen zentzu horretan oso pozik. Eta, topaketa honen ostean ere sortuko den komunitatea, hortze be elkarlana eta sustatuko duzu, ez da? Bai, guretzako kopaketa hau da, kopaketa ekitaldi bera da aitzaki bat, edo lehenengo urratz bat, ezta? Ekitaldi batek ez dugu mundu aldatzen, ez dugu eredueri buelti emoten, baina bai uste dugula dala, lehenengo kontakto punto bat. Orduen, mendik bai guzteko jakun ataratie, komprometitute dausen gaztiez osatute dauen sare bat, non gauza honek danak eraikitzen eta etorkizun honek eraikitzen jarraitu aldogun, eta batez be, bat abestieri sarie edo babesa emon aldotzagun. Orduen, horre esan dute moduen lehen, konfekopeta kontseilu egaz edo euren laguntasunegaz, apoio oso handizegaz, orduen, nik imaginetaut hemendik gauza oso politek etorri halko direla, eta etorkizun oparo bat eta duin bat eraiki alde izango dugula gure belaunari izentzat bai. Eta amaitzeko, Elena, zer mezu nahiko zeniokelarazi datozen gaztiei? Etorkizun oparo bat eraikitzia gure esku dauela, hori lehenengo. Gure ahotsak bai leku edekola, nik uste hori garrantzitsua dela entzuti, ez da? Batzutan sentitzen dugula, esatekoak deko guzenak, ez dakigula non sartu, egune hau da. Eta, etzi ekitaldira datozen dantzat, aprobetxetako, elkar ezagutzeko, elkar ikutzeko esaten dugu guk, ez da? Eta, bakarrik ez dauzela ikusteko. Egiz datozen asko, datozela, euren kooperatiba bidaltzen dauri esalako, ez da? Nire guzteko jaten bebai, ekitalditik urtetik esan da, ni etorri naz, kooperatiba bidaliztelako, baina urtetan dote mendik, jakine, hau dara niretzako eredue. Orduen, optimismoz eta gogoz hartzeko ekitaldi bat izetie, eta elkarlanerako prestegotie. Oso, eskerrik asko, Elena, etorteagatik, eta, bebai kopaketan inguruan gauza asko argitzagatik. Espero dute ondo izatea egun horretan, eta eskerrik asko. Ziuri. Gaurkoan, 48 Bilarogi taldearen Erritxigoia abestiarekin amaituko dugu albistegia. Gogoratu, Amaikaren webgunea eta sare sozialak eskuragarri dituzuela informazioa zabaldu nahi izanez gero. Mila esker zuen arretagatik, ondo izan eta bihar arte. Erritxigoia ez da bakizen hortzuk garen, lanin denbora lento baina zua zaren, harin bizitza baina ez da nahi galdu lanen, kendu nazun pena dantzan nire ganen, ilargi betia da, suertia gure alde da, lagunakin ondarrian gaur goazen bambo, trago pare basatitxu, tardurak akabo, mundu zanaio baina, zure espagan aizo, ez behitzu hola meze, pintzen azu gaixo, aixia gure alde da, denborik galtzeko ez gaz, lagunakin juergan goizarte, dantzan plazan bizo berarte, yo sigo con mi tumbao, con mi
Larin denbora lento baina zua zaren. Harin bizitza baina ez nahi galdu lanen. Kendu nasun pena dantzan nire ganen. Ilargi betia da, suertia gure alde da. Herritxiko jaz eta badakizen nortzuk garen, eta ni badakin nor zaren. Gure hartzetik pasitan antzematen zaitxunik garen. Eta bardina itxasula daki, esale guzkiza eta ondarra sentitzen aztopera. Zerbezita laguna da naizta izango pena, iluntzik usita juergarako presgoa zela. Aurtengo izango dara barriu da onena, gaur kapak zer dauko. Inopez gaitxu parako. Eta ordun zer, gaur barriro mambo. Eguzkiza urten arteñoken ezer esango. Jende gogoraz bana ogitzi ez dote dango. Eta zua jantzamanoen gaula beraino alkareri begera. Zure begizen diztera, hanberuna zune jargera. Eguna inarte, na-na-na, alkareri begera. Zure begizen diztera, hanberuna zune jargera. Eguna inarte, na-na-na-na-na. Bakizien hartu garen, larin denbora lento baina zua zaren. Harin bizitza baina ez nahi galdu lanen. Kendu nasun pena dantzan nire ganen. Ilargi beti